Kaixo, Antonio Casado Arrotxan naiz eta oraingo honetan Leire Bilbaroekin nago. Kaixo, Leire. Kaixo, Antonio. Ze moduz? Plazera hemen zurekin solasaldi bat edukitzeko tarteaz, pozik. Hemen Euskararen etxean, Bilbon, eta, niretzat ere oso posgarria da zurekin bat egitea, Leire. Azken aste hauetan konturatu nintzenean, liburu honetan, Euskal Poema Modernoen antologian, bizilagunak garela, konturatu zara? Bai, ze kasualitate bitxia, ez da? Gaina horren atzean badago histori bat, zergatik garen bizilagun, zuk... Bai, editoriaren arabera, Juanjo Olazagarrek ala dio, berak sortu duen antologia honetan, urrenkera egiteko erabili zuen kalkulo bat, poetaren adina kontuan hartuz, baina baita ere noiz argitaratu zuen lehenengo liburua, eta kalkulo zientifiko horren arabera, gu biok, urrenez urren gaude amaieran, ez da, ze oso gazteak gara historia luze honetan. Beraz, belaunaldi poetiko bat konpartitzen dugu? Hori da, eta ez genekien. Ez da txarra. Bai. Gainera, nik oso gustora irakurri izan ditut zureak, eta agian hori izan liteke lehenengo galdera. Ez da, zuk belaunaldi batean ikusten duzu zure burua, edo ez da aurtengo, ez da gure garaia belaunaldien garaia? Ez dut askotan pentsatu gai horren inguruan. Nik uste dut, bai garela komunitate bat, Euskeraz sortzen dugunok gara komunitate bat, eta edaten dugu gu baino nagusiagoak direnetik, liburu horretan daude Mirande, Aresti, eta edan dugu batetik, bestetik, liburu horretan daude edade eta adin desberdineko jentea, eta gu baino gazteagoak ere bai. Eta, nik uste dut denok garela komunitate bat bezala. Gero, denporak igual eta unibertsitateko adituek egingo dituzte zerrenda horiek, baina, ni pozik komunitate horretakoa izateaz. Baita ni ere. Juanjok aipatzen du leinuaren hitzak kontzeptu hori, ez da? Zuk esan bezala, genealogia baten partea gara, ez da? Baina baita ere, berak aukeratzeko testu hauek, aipatzen du erreferente argia edukitzea, ez da? Poesian badago hori lerro argia eta lerro iluna, eta ematen dugu biok lerro argikoak garela, ez da? Baina, zure poesian sartu aurretik, ze gero hitz egingo dugu komunitateaz, galdera bat daukat. Eta galdera hori Karmele Jaiok eman dit, berak, ezagutzen zaitu, zure literatura, badaki itsasoarekin oso lotuta dagoela, bizkaitarra zara, eta jakin-mina du, Karmelek, konfinamendu garai hauetan, itsasoarekiko harreman hori nola bizi izan duzu. Aparte sentitu zara, zure poemetan presente da, ez da, kresala dario zure poema gintzari. Orduan, itsasoa eta zu, nola izan da azken hilabete hauetan? Barne, konfinamentuak ekarri diguna da, nire kasuan nebizka poetikoak izan da, nire barne itsasoa arakatzera eta nire barne uretan igeri egitera, ez? Nik uste dut konfinamentu hau izan da konfinamentu inposatu bat. Ni berez konfinamentuen alde nago, gustatuko litzaidak eta beti amestu izan dut denbora bat hartzea norbere ondarrun esaten den bezala barruko kalara begiratzeko, edo barruko portura begiratzeko, eta aukeratua bada eta hartzeko denbora irakurtzeko, idazteko, hausnartzeko, hori nik uste dut sortzaile askoren ametsa dela. Baina, kasu honetan konfinamentu inposatu bat izan da zoritxarrez, eta ez da izan aukeratua beraz burua beste mila berri, komunikabide eta beste mila distrakzioetan geneukan. Orduan, ezin izan dute ondarrura joan, noski, baina, esan dezagun, norbere barne itsasoan igeri apur bat egin dudala, eta,
eduki dudala denbora bizkat irakurri eta idazteko. Zure poema batean, justu zure burua deskribatzen duzu, zure amaren sabelaren barruan, nolabait barne itsaso horretan ere bai, ez da oso irudi polita eta okerez banago honetan dago. Itsasoaz gain, zure poemetan askotan nire ustez gorputzak duen garrantzia nabarmena da, ezta? Hori da beste bidelagunekin partekatzen duzun zerbait da, duela gutxi parte hartu duzu Lurra eta Dardara izeneko poesia antologia batean. Hori nolabait nola ikusten duzu? Zure territorioa edo agian behar bada, nik ikusi dudan zera bat da, baina zure testuetan, zure literaturan gehiago dago. Bai, niri naturala ateratzen zait. Artean, dela literaturan, dela beste esparru batzuetan, emakumea beti izan da objektu, begira den objektu. Eta emakumezkoak, kasu honetan idazten jarri garenean, begira da subjektuari doa eta gainera parte nire kasuan eta beste askoren kasuan gorputzarekin ere idazten dugu. Bai, antologia desberdin batzuetan, adibidez Lurra eta Dardara orain euskaraz orain dela gutxi atera dute, Balea argitaletxean, eta beste hainbatetan ere, igual euskaratik kanpoetan ere, bizkat hori gorputzarekin loturiko antologietan egoten gara, ez da, Miren Agurmea bere horre egoten da nahiko presente. Eta bai, ez gara bakarrik hitza, ez, gorputza ere bagara, eta da bizkat bietatik hitz egiteko modu bat, eta batez ere hori, objektu izan gabe, sujetu izan, eta begira da, guk erabaki dezagun nun ipintzen dugun, eta gure gorputzez geuk hitz egin, eta orduan beste era batera izendatu, eta beste izate bat eman, edo beste enbergadura bat, ezan nik hitz egingo dut nire gorputzaz. Niri asko interesatzen zait adibidez medikuntza edo zientzia oro har eta poesiaren lotura, arteko lotura, eta goratzen nahi zure poema bategaz, nola deskribatzen duzu medikoarekin, ginekologoarekin duzun edo imaginatzen duzun enkontru bat, eta han oso grafikoki, deskribatzen da justu hori, begirada vertikala medikutik beheraino eta pazientearena horizontalean, ezta. Urriko gau batez, aita eta ama euren logelan. Oraindik ez nire ez beste inoren aita eta ama ez direnean. Gizonak jertxea erantzi du. Aulki gainean utziz, burua kendu dioten hilotza. Andreak armairuan sartu ditu, galtzak eta alkandora. Pertsatik zintzilik beste emakume, urkatu bat. Bietako batek ere ez dio komodako ispiluari begiratu. Maindire artera sartu dira, bakoitza bere ohe ertzetik. Mugaren alde biak eta aduana. Ezetasunak hartutako pareta zatia irudimenez margotzen ahalegindu da Andrea. Hotzak ditu oinak, kuzkurtu eginda gizonaren sabelpera. Beroa da, haren ahol urruna. Argiak itzalita, izarak ez dira zuriak. Gorputzak bai, garbiagoak dira. Andreak eguna du nahiago, gizonak gaua. Urriko gau hartan, aita eta ama, oraindik ez nire ez beste inoren aita eta ama ez direnean. Desireatzera behartuta ezkon ohean. Nor bere bazterrean, loak hartzeko zain. 1977ko urriko gau bat. Leire Bilbaoren poema ederra. Egia esan, bada denbora, Leire Bilbaoren eskaner poema liburua irakurri nuela.
baina hasieratik nire egin nuen liburu hoietako bat da, batzuetan gertatzen da, ez? Liburuetan agertzen direnekin narratiban gertatzen da, poesian gehiagotan esango nuke, baina hori oso gauza partikularra da, halako lotura hori, ez? Aurkitzea hor dauden hitzekin, hor esaten direnekin, eta nolabait baita ere horiek esaten dituen horrekin, ez? Eta beti oso presente geratu zait, bereziki liburu horretan haurtzaroaz Leire Bilbaok egiten duen ebokazioa, ez? Niretzako pertsonok haurtzaroaz adierazten dugunak nolabait gerora munduan hartzen dugun lekuaren berri ematen baitigu, ez? Eta pixka bat kidetasun horretatik. Justu belaunalditik taldera pasa nahiko nuke, zuk iradoki duzun bezala, ezta? Urte batzuetan elkar ikusi dugu, gutxi gora bera urteko sasoi honetan, uztailean, herrixka zoragarri batean, nun Gabriela Arestik denbora eman zuen, eta, zu bizkaitarra zara, niretzatea izan zen oso anomalia bat, batean esan nuen bezala, ezta? Oso egun ederrak, horiek. Baina ez dakit anomalia izan ziren, zuretzat badakitzuk ni publiko gisa etortzen nintzen, baina zuk parte hartu zenun antolaketan, hainbat lagunekin batera, ezta? Batzuetan, ez dakit, eako abstinentzia sindromea daukat. Nola bizi izan duzu? EAkoa marabila bat zen, uste dut okerrezpan nabil 2004an edo hasi ziren landatarrak, ez naiz ni oso memoria honekoa, baina Carmelo Landa zizen, Gabriela Arestik nola bere azken urteak edo nola bertaran joan zen erretiratzera, haren omenez EAko poesia egunak sortzen hasi zen, ez? Eta baita ere, gero eman zion testigua Mariasun Landari. Herriari emon arnaza taldeak antolatzen zuen, oso gauza ederra zen ze, herritarrak oso implikatuta zeuden antolakuntzan, ez da bakarrik aktorea datorrena. Auzolana izan zen. Auzolan, guztiz auzolana izan zen. Eta poesia, hain literatur genero minoritarioa den poesiak herri oso bat hartzen zuen. Ustez, herritarrak, kanpotik zetozen bisitariak, poesia zalerak gehienak, baina herrian, poesiarekin hurbilpen handirik ez zeuketenak ere inplikatuta zeuden, eta lortzen zen asteburu oso bat poesia, non poesia zen protagonista, eta poesiaren inguruan mugitzen zen dena. 14 urte edo 15 eman zituen okerrezpan nabil, eta komunikabideetan ere presentzia itzela hartu zuen, deno genekien EAko poesia egunak, erreserbatu uztailaren 2. edo 3. astea eara joateko, ez da, hainbat euskal literatur zaleentzat referentzia eta zita bat zen, eta hor lan itzela egin zuten herriari emon arnasa taldekoek, Mariasun asun bera aipatuta bereziki, ez da? Eta poesia zen protagonista, baina nire ustez EAko arrakastaren gakoren bat izan da poesia nola uztartu zuten hainbat gauzekin, ez da? Antzerkiarekin, musikarekin, pentsamenduarekin, hitzaldiak beti izan ziren, eta herriko bizitzarekin berarekin, ez da? Zuk horretan ere eskarmentua daukazu, poeta gisa aurkeztu zaitut, baina haur eta gazte literaturan ibilbide oparoa daukazu. Eta horretan ohikoagoa da, adibidez, ilustratzaile batekin lan egitea, adibidez Maite Mutuberriarekin lan berri izan duzu, ez da? Orduan, hibridazio hori nola da? Askotan, idazle askorentzat idaztea da hitza erekin eta
baina ean ikusten zana, nire ustez, da poesiak beste euskarri askotan ibilbidea duela, edo bidea duela, ez da? Hori da, zuk ondo esan duzu bezala, errezitalak egiten ziren eako elizan, egin nuen bat, egiten ziren moilan, ia hondartzan, antzerkiarekin lotzen zen eta hondartzara uretara joaten ziren, plaza hartzen zen, edo baratze edo zela itxo bat, lekutu egiten zen, ez? Poesia gorpuztu bezala egiten zen eta leku bat hartzen zegoen, giroan zegoen. Hainbat antzerki egin ziren, baita zuk esan duzun bezala hitzaldiak eta poesia nik defendatu nahiko nuke, edo defendatzen dut edo sinisten dut, eta esan da, poesia ia leku guztietan dagoela, ez, begiradan dago kontua. Kartel, afixa handietan jartzen ziren aipuak, eta herri osoa nolabait apaindu zen poesia. Hori da. Eta gero, aipatu duzu ilustrazioaren kontua, aurre eta gazte literatura egiten dugunok, sortea daukagu, liburuek ilustrazioekin lagunduta doazela, eta orduan nire kasuan azkenaldian Maite Mutuberriarekin egin ditut hainbat liburu, eta poema liburuak berarekin egin ditut, eta bai nik ulertzen dut irudia bera poesia bezala, ez? Hau da, hitza irudi bihurtzen du. Hitza irudi bihurtzen du eta transito horretan dago poesia. Nahikoa da ilustrazio bat eta letrari gabe horren atzean dagoen guztia ulertzeko. Hor legoke aipatzen duzun hibridazio hori. Eta bakizu gaur egun irudio daukaten garrantzia eta orduan begietatik sartzen da eta aparte horretatik oso pozik. Beste gauza bat amankomunean daukaguna da, poesia liburu bina argitaratu ditugula. Baina uste dut abantaja hartu didazula eta hirugarren bat bidean daukazula. Zerbait aurreratu dezakezu? Urte asko pasatu dira aurreko liburu atera nuenetik, 9. Eskaner. Bai, eta izan da haurdunaldi bat, ez? 9 urte, 9 hilabete, eta bai, liburu hau aspalditik neukan gogoan, oso motela naiz idazten, denbora asko eramaten dit poema liburuak idaztea, hori ere bada gai batez asko ekarri egin behar ditut, ez dira etortzen pertsotan bezala, horrez dago etorririk ekarri egin behar dituzu. Eta urte asko daramatzat liburu hau lantzen eta niretzako berezia da, gai bakar baten inguruan antolatu dut, atal ezberdinak egin ditut, eta ez da izan aurreko liburuak bezala, nabil poema bat, idazten beste poema bat, eta azkenean norbairak bere ahotsa dauka, eta orduan forma hartzen du, eta horrek ere bada lotura, baina hemen buru belarri sartu naiz honetaz, gai honetaz antolatuta, eta denak orden bat eta gorputz bat emateak, eman dit, Musikan bezala disko kontzeptual bat osatzen duzu. Bai, hori da, eta leku batetik gainera, egin dute amatasunetik, ez? Emakumetasunetik hitz egin dezakedan bezala, edo beltza izango banintz, beltztasunetik idatziko nuen bezala, ama izan naizenez, amatasunetik idatzi dut. Amatasunaz beste kontu bat izango zen. Leire Bilbao Berrieta Beña, Ondarroan jaioa da, 1978an, eta zuzenbide ekonomikoan lizentziatua. Gaztetan, bertsolaritzan jarduna da. 1986an Euskal Herriko Eskolarteko bertsolari txapelketa irabazi zuen, eta beste sari batzuk ere jaso zituen. Txapelketa, plaza eta bertso idatziak utzi ondoren ere, gai jartzaile lanetan aritu izan da. Bertsolaritzan baino bideo paragoa egin du hala ere, literaturan. Hor ere, gaztetxo zela hasi zen, literatura lehiaketetan parte hartuz eta sariak irabaziz. 2006 urtean, haur eta gazteentzako liburuak idazteari ekin zion,
eta urte horretan kaleratutako Amonak nobioa du eta zer lanarekin ibilbide emankor eta aberatsari hasiera eman zion. Hurrengo urteetan etengabe plazaratu ditu haur eta gazte literaturako idazlanak. Xomorro poemak eta beste piztia batzuk poesia liburuarengatik 2017ko haur eta gazte literaturaren Euskadi saria eman zioten. Gainera, estatuko beste hizkuntzetara ere argitaratu da. Bitxo poemaz, bitxo poemez eta betxo poemaz izenburuekin, eta gaztelaniazkoak, bitxo poemaz, Kiriko saria jaso du. Aipatzekoa da Mirena Gurmea berekin batera itzuli zuela gaztelaniara, eta katalanerara eta galegora berriz, Jaume Zubiranak eta Isaac Xubinek itzuli diote hurren ez hurren. Pirritx, Porrotx eta Marimototxekin ere aritu da elkarlanean, eta Muxua eta Bizidantza, Katxiporreta 2019, disko liburuak idatzi ditu. Helduentzat, 2 poesia liburu argitaratu ditu. Lehenik, Eskatak eta Eskaner. Berriena, Amatasuenari buruzkoa da. Edonola ere, aitortu duenez, bertsolaritzari zor dio neurri handi batean poesia idaztea. Nonbait, Jon Lopategi joaten zitzaien ikastolara, eta gerora konturatu zen, harekin ikasiak zeinen baliagarri gertatu zaizkion haurrentzako poesia idazterako orduan. Errima, erritmoa, metrika. Haren esanean, Lopategiri esker ikasi zuen hitzari balioa ematen, hitza entrenatzen, tradizioa hartu eta berritzen. Eta horretan jarraitzen du gaur egun ere. Eta zure burua ezberdin ikusten duzu aurrentzat edo gazteentzat idazten duzunean edo poesia idazten duzunean? Egia da, nire burua organizatuta neukan idazten nuen aurrentzat beti, 2006 arte narratiban idazten nuen, ipuinak idazten nituen, eta poesia helduentzat, eta heldu zen momentuan nire buruari zaniona, bengalire. Naiz eta erronka bat zen eta errespetu handia ematen zidan aur edo gaztetxoentzat poemak egitea. Horiek dira bitxo poemak edo somorro poemak. Hori da, bai, somorro poemak eta pizti poemak. Eta, oso esperientzi polita da eta pos asko eman dizkigu. Eta bertsolaritza guztiz alboratuta daukazu edo... Bai, izan da bidai hori, hortik zatoz, ezta? Xomorro poemetan ohartu naiz ze garrantzia izan duen bertsolaritzak nire idazte jardunean, ezta? Batez ere poesia, ni bertxotan hasi nintzen 12-13 urterekin Jon Lopategiren eskutik eta entrenatu egiten ginen, hitza entrenatzen genuen. Orduan hartu nuen balioa hitza entrenatzea, ez bakarrik errimak bilatzea, erritmoa, poesian oso garrantzitsua dena, erritmoa edukitzea eta jario baldortzea, plazaratzea, hori dena. Eta bertsoak orain dela asko utzi nituen, orain dela 22 urterekin edo utziko nituen, eta orduan nahi nuena zen ikasi nuen guztiarekin hautsi, hau da, niretzat klasikoa zena, errima, erritmoa, neurria, hori hautsi eta aske izan eta zerbait ezberdina egin, ez? Bertsoak ematen ez zidan kasu horretan. Eta horregatik atera zen eskatak, ez errima, ez beste barne erritmoekin, eta bertsoetatik guztiz ezberdina zena. Baina aitortzen du, xomorro poemekin, nire bertsoetako hainbat bide berriro berreskuratuta jorratu ditudala, atera direla, eta horri izan dira metrika, erritmoa, eta forma klasikoak, ez? Orduan izan da, dantzarekin konparatu daiteke, ze ondo dagoen baleta jakitean, ala moduz baleta egiten jakitea, gero dantza librea egiteko, ez? Orduan oinarri horrek eman dit aukera metrikarekin jolasteko, rimarekin jolasteko, eta orduan poema ia abestu daitezkeenak egiteko, eta umek belarriarekin ere irakurri ahal izateko, eta horrela ahoz gora errezitatu ahal izateko. Hori zen umeentzako poemen. Horri aldea bezain importantea da, nire ustez.
Eta hirugarren liburu honetan, amatasunaren inguruan sortzen ari zarena, han metrika ere sartu da, edo eutsi egiten diozu eskanerren izandako estiloari? Bai, baditut ez hainbeste, pare bat poema neurtuak daudena, eta gainera berez. Inkognito moduan jarri dituzu. Bai, berez atera zaizkidan, 8, 10, bai, pare bat baino ez. Niri gustatzen zait askatasun hori, ze baliabideak han daude, ezta? Eta nire ustez poesia guztiak forma du. Forma batzuk tradizionalak dira, eta Euskal Herrian baditu batzuk, eta beste batzuk ez dira tradizionalak, baina forma dute. Horia. Eta batzuetan ematen du bertsolarien eta poeten artean dagoela, ez dakit, eremu banaketa bat, ezta? Zuek han eta gu hemen, ezta? Eta inkursioak ez dira ondo ikusten, baina zergatik ez? Nik maite dut bertsolaritza eta uste dut Euskal Herrian poetek edo poesia idazten dutenek ez dutela hainbeste fama, igual izan daitekena Galizia moduan edo beste komunitate batzuetan, hemen bertsolaria dutelako eta hemen bertsolariak benetan oso ondo egiten dutelako, jakin dutelako plazak hartzen, jakin dutelako transmititzen, jakin dutelako herria egiten, eta oso ondo egin dutelako euren bidea, eta batak ez du besteak entzen, eta batak bestea gehitzen du, eta bizi luzea bientzat. Nik Asel Luzarragarentzat badaukat zerbait, badakit gero berarekin hitz egingo duzula, eta, Euskal literatura ez da Euskal Herrira bakarrik mugatzen, bidaiatu egiten du, munduan zehar aurki ditzazkegu beren arrastoak, baita Islandian edo Ameriketan ere. Orduan, bera Txilen egonda jakinda, nire galdera berarentzat da, Txiletik zer ekarri duen, ea hemen ezagutzen ez dugun idazle bat edo artista bat gomendatzerik duen. Txilek badu tradizio aberatsa eta poeta bikainak, beraz, Pozarren galdetuko diot zure partez, Aseli ea Txileko ze idazle ekartzen digun, holan referentzi bat irakurtzeko edo deskubritzeko. Mila esker, plazer bat izan da Antoniorekin egotea, eta laizzer batean Asel Luzarragarekin solasaldia izango dugu.